Batxilerren lehen egunak etortzen zaizkit gogora, batzu berriak gina den bestek ezagunen duda. Oso gogor ikasteko hartu genuen ardura, ta hortan saiatu gera. Behintzat indegu itxura, behintzat indegu itxura. Harremana indartu da, elkarrekiko gustura, ikasten buru belarri, bakoitza bere modura. Baina urte gogor hori jadanikan amaitu da, iritsi da horren beste, itxaroten genuen da. Iritsi da horren beste, itxaroten genuen da. Etaparen amaiera, oso gauza dotorea, aurrera pausu handia, bizitzaren mesedea. Kabitik ateratzeko ez da falta adorea, datorrena izan daiteke, joan dena baino hobea, joan dena baino hobea. Zuek ezagutu izana, azer nolako orea, naiz eta gaurko nakaso, bereiziko den taldea, berriz elkartuko gera, badaukat nahiko fedea, ez da ahaztutzen elkarren, etxeetara bidea, ez da ahaztutzen elkarren, etxeetara